Kaixo, Haurtzaro ikastolako ikaslea gara eta gure proiektua aurkeztera gatoz. Gure arazoaren planteamendua hau zen, herriko burdindegian ez dute zerrarik, aizkorarik eta mailurik saldu aspaldian eta jabeak pentsatu du erakusleihoan erreminta horiek iragarriko dituen tramankulu mugikorren bat jarriko balu gehiago salduko lukeela eta arreglako zerbait egitea eskatu zegoen. Erabili dugun material bat eta tresnak hauek dira: metala, zerra eta bielarako, egurra, gurpilerako, euskarretarako eta plataformarako, kola eta zelo, gauzak itxosteko, tenpere eta pintzela, plataformak eta fondua pintatzeko. Gure proiektuaren ezaugarriak hauek dira. Hemen atzean biradera bat, gurpila, biela, zerra eta atzeko irudia. Gure proiektuaren funtzionamendua honakoa da. Biladerari bueltak emanez, gurpilak eta bielak mugimendu zirkularra hartzen dute eta mugimendu lineal bihurtzen dute. Horren ondorioz, zerrak aurrera eta atzerako mugimendua egiten du. Hemen egiaztatzen duzu. Orain guk egindako hobekuntzak esango ditugu. Gurpilari tope bat jarri diagu eta bertan lokite pixka bota ez despegatzeko. Atzeko irudian kartoi bat jarri dugu eta bertan paisai bat margotu originalagoa izan dadin. Hau izan da gure aurkezpena.